Gabon, Gabon. Berriz, lehen arazoak izan ditugu kontzertuakin, orduan berriz erabaki dut oso-osoikan dena grabatzia. Ze, ba, bueno, lagunen batek eta idatzen hau, ba, penaz gelditu dela, eta eskerrak eman lehenbizi, zuzenian bestaldian egontzazten guztiai, saiakerak intzu zuten guztiai, zuen goxotasuna eta berotasuna sentitutut. Eta berriz hasi eramango jot kontzertua ez da berdina, zuzenian ikia edo mobiakin grabatzia, oen diten inazen bezala. Beraz, lehenbizi behintzat, muixo handi bana bestaldian egontzazten guzti hoiei. Eta berriz hasiko naz hasieratik, zerotik. Nere gaurko, bueno, kontzertuan protagonistak emakumik dia denak. Ba, urtetan zeharrez, emakumik plaza ateatzeko, estenatokian gaine atetzeko, gure lana egiteko bueno, mila arazo eukitugu, bai kultur gintzan, bai beste arlotan, gaur egun oraindikan ba, batxugu arazoiek, zorionez gehozta gutxi jo. Eta, bueno, bilurriena eta oihartzun aurreak proposamena intzitenin kontzertu hau eskaintzeko, basieran bildura sartu zitzaidan. Ez dut uste gezurrik esango, bildura hondia sartu zitzaidan, ze gitarra ez dut bate ondo kontrolatzen, eta bueno, ahotsa eta gitarra eta sekula bakarrik ez dut estenarioek zapaldu, eta denak txugu, gure beldurrak, gure komplejuk. Nigo esan, bira, ba, iningo dut, bitu, ba, superatuko dut nire bildur komplejo metaketa guzti joi, eta animatuko naz. Eta orduan, ba, urduai gueltak hasi nintzen, eta emakumik izan bertzutela baio, bai protagonista erabaki nun. Nire bizitzan modu batean edo bestean, momentun batin edo bestin, ba, garrantzia handia izan duten emakume kantarian abestiak ekarko txut. Eta, bueno, ba, Ego Amerika eta Euskal Herria. Euskal Herria eta Ego Amerika bueltatxo bat ingo dugu. Esan bezala, ba, emakume kantarian inguruan. Omendu nahi txut, urtetan zehar, historian zehar, estenatokita, kulturgintzara, kalea, artia itea, atea din emakume guztiak, eta atea ez dinak ebai sukalde txokotan, itxe txokotan, behaien famili girun, kantari sortzen, kontatzen, margotzen, bueno, denetik aitu din emakume guztioik, behaien gatik, galako ganak, eta izango dilak ore, heldu dinak. Beraz, gehiago luzatu gabe, txapa honekin, Mercedes Sosakin hasiko naz, argentinarra, zoragarriak, bere abestiak, eta zoragarria bere ahotsa transmititzen duna, todo cambia, abestia aukeratu dut, kasu honetan, ze askotan esaten digute ez, aldatu intza, o modu negatibo batea ez, aldaketak txarrak izango baliak ebezela. Minon aldatzen baga bizirik gauden seinale da. Aldaketak naiz eta igual ba, batzutan ez izan xamurrak, edo mingarriak izan, edo beste batzutan ez mingarriak izan, aurrean guz, aldaketa guzioiei esker, gaur gana oain arte bizitutako guzioi errei esker da. Beraz nik erabaki dut hemendik aurrean horbatiek modu txarrian edo ez ulertzen esaten badit aldatu inazela, eskerrik asko erantzungo jotela. Ze Mercedes Sosak esaten bezala, todo cambia. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño, cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido el pajarillo, cambia el sentir un amante, cambia el rumbo el caminante, aunque solo le cause daño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño, cambia todo, cambia. Cambia, todo cambia, cambia.
subsiste, cambia la planta y se viste de verde la primavera, cambia el pelaje la fiera, cambia el cabello el anciano, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño, pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Y lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, y así como cambio yo en esta tierra lejana. Lehenbiziko abestia, Mercedes Sosa, Todo Cambia, zoragarria, ez bazuten duten ezautzen, gomendatzei zuet. Entzuti, ez dakite egia esan abestia beria den, originalki minunik behai entzun joet beti, eta barrenak muitzen azki, den aldatzen dela. Eta konfinamendu honeke, ba, aldaketa hundiak ekarri dizkigu, biztan denez, denak itxian sartuta gaude, eta seguru, hemendik atetzen ganean sekula izan ez gan horiek, izango gala, nahi eta nahi ez, zerbait aldatuko da gutxi joro gehiago denangan. Eta, ba bueno, momentu gogorrak pasa harren igual batzuk, ze konfinamendu honek, ez, bino, gaitz honek gauza gogorrak ekarritu, ba aldaketa horiek beti pentsatu behar dugu, ba, aurre aiteko balio dutela. Eta hemendikan animota besarkada handi bat, ba, momentu hauetan gaizki pasatzen nahi dien guzti-guztiari. Ez dizuet aipatu, erakutsi nahi nizuen, berriako t-shirta dakatela hemen, Jalgia di plazara jartzen du Angela Davisen irudiakin, eta Jalgia di plazara noski baietz, emakume guztiak animatzen zuten hemendik plaza ateatzea dakaten guztiakin. Eta bigarren abeslaria, Txabela Bargas, handia, zesango dut Txabelataz, bakizute denak dena. Pena bakarra dakat, Txabelan kontzertuik sekula zuzenian ez ikusia. Hiltzitza egun zoritxarrez, bino zenbat abesti utzitun bere ahots indartxu horrekin, bere nortasun handillo horrekin, haupa Txabela, La Llorona. Eta abestuko duten abestia, ez da La Llorona. La Simples Cosas da, Asierrek esan dit, Asik esan dit, beak Mercedes Sosan ahotsian entzun nadula abesti hau, nik beti Txabelanian entzun dut, eta gaina gustatzen hau, nola transmititzen duen abesti honekin, eta La Simples Cosas. Gauza txikitan, gauza handiak badilako askotan. Uno se despide insensiblemente de pequeñas cosas, lo mismo que un árbol en tiempo de otoño se queda sin hojas. Al fin la tristeza es la muerte lenta de las simples cosas. Esas cosas simples que quedan doliendo en el corazón. Uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida, y entonces comprende cómo están de ausentes las cosas queridas. Por eso, muchacha, no partas ahora soñando el regreso, que el amor es simple y a las cosas simples las devora el tiempo. Demórate aquí,
a la luz mayor de este mediodía, donde encontrarás con el pan al sol la mesa tendida. Por eso, muchacha, no partas ahora soñando el regreso. Que el amor es simple y a las cosas simples las devora el tiempo. Uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida. Las simples cosas, abesti zoragarria. Eta bueno, registro aldatuko dugu, guztiz. Bi abesti triste xamar kantatu jut, ez tan erasmoa inor lokartzia. Beraz, bueno, Maurizio Aldeiturriaga omendu gabe, aipatu gabe ere enun, kontzertu hau nahi, Erromeitan urte askoan ibili naz ni, eta iritzen hau Maurizia ikurra handi bat dugula Euskal Herrian, ze indarrakin kantatzen zuen, panderua nola astintzen zuen, eta, bueno, Ines Osinagak alutik ikuskizunean, bersillo hau intzun, Maurizia kantatzen zituen koplakin, eta Angela Davisen hitz batzukin ebai, ez? Beltza nazela esateute, baina nahi etzait inporta, ze ardua beltza da eta denak aski gustoa eateute, ez? Eta orduan, abesti honekin, ba, beste hiru emakume aipatu nahi nituzke, ez? Maurizio Aldeiturriaga, Angela Davis eta Ines Osinaga. Abadinon, San Blasetan, eta etxian dantzatu, kantatu edo kriskitina jo, nahi zuten guztia. Eta hemendik eskerrak baitara iratiri lagundu itelako ba, panderuan estrategia hauek itxen, ba, panderua bestela ikaragarrizko soinuak atatzen zitulako, eta hola hobeto gehatu nau, hau pegatuta. Etxeko gauzak itxian jugun gauzakin, bai? Abadinon, San Blasetan. Abadinon San Blasetan, Abadinon San Blasetan, ai neskazarrak bentanetan, neskazarrak bentanetan, ai mutilzarrak engainetan, mutilzarrak engainetan, ai Abadinon San Blasetan. Abadinoko Karmentxu, Abadinoko Karmentxu, neska politxe zerazu, neska politxe zarela, urrindik agiri dozu, urrindik agiri dozu, ai Abadinoko Karmentxu, la barai, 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 la barai
dineure, baltza nazela dineure, baina neri ez deustar gure. Ardaua baltza da baina, aidenek edaten deure, aidenek edaten deure, baltza nazela dineure. Hauxe da despedidea, hauxe da despedidea, ai despedida honen tristea. Agur aita eta ama, eta agur alabea, eta agur alabea, hauxe da despedidea. Haupa, haupa, Maurizia, noski baietz. Eta hortxe ba, Maurizia Aldeiturriaga, Inez Osinaga eta Angela Davis. Aurrea segituko dut, pixkanaka, espero dut gustoa egotia, ni gozatzen nahi naze gila esan, eta hongi tortzen da ez, konfinamendu gara jautan ba, pixkatola deskonektatzeko eta holako gauzak itxia. Lurde Siriondo, ez do Kamairun parte hartu zuen Lurdesek, Xabier Leten emazte zena, gazteik hiltzen, nion gauza asko eskenita, netzako ba, asko transmititzen zuen, euskal kulturgintzan loraldi jortan parte hartu zuen, eta hemendik omendu nahi dut baita ere, hor parte hartu zuten emakume guztiak. Eta esan bezala Lurde Siriondo bere omenaldian, kantatu nuen abesti hau urnitan, dula urte asko, 2009 ja nola, okerrez bali mano, ala ere, abesti unkigarri hau. Eta, bueno, baita ere, musu bat bialin nahi diet, musika munduan beti laguntzen izan dut juten, ba, lenguzu eta familikide guzti-guzti jai. Eta, bueno, Ainhoak bezain ondo ez dut jotzen gitarra, bino saiatuko naz. Musu bat esan bezala lagundu nazuten guzti guzti jai, eta hala ere Lurde Siriondona. Eta nabilelako nago aineke, ikusirik andenok ainurrun, gauzak ain ilun, begiak ain lauso, eskuak ain utxik, nabil. Eta nabilelako nago aintziki. Ala ere, gelditu egingo naiz. Ala ere, hau nere lurra da, hemen dago.
bakarra, gure etxe bakarra. Ala ere, ez dugu besterik. Ala ere, ez dugu behagorik. Ala ere, nora joan gintezke, nora joan gintezke, nora joan gintezke. Ala ere. Ba hortxe, Lurde Siriondo, Ala ere abestia. Eta aurrea, segituko dugu pixkanaka, esan dut, plazan ibili din, nire bizitzan esanguratsu izan din emakumik ekarko nitula gogoa kantaldi hontan, nahiz eta denak, den-denak, lehenbizikotik hasita azkeneko haino omen du, minio plazara ateatzia lortu ez duten, edo plazara atea ez din, ez lortu ez duten, ez din, emakume hoie guzillake omen du nahitut. Arrazoi bat dela, obestia dela, behaien artia, behaien kultura, behaien itxia, behaien kontaketak, kantak, Itxebarrenin, ba emantzuzten, emakume horiek guztiak omendu nahitut, eta bereziki, eta sekula ez dut hauin, amona aipatu izan dut, ama, nire ama, ez dut aipatu sekula. Eta amonak kontu asko, berso asko, kanta asko, kantatzen zitun, sukalde txokun, itxe txokun, beregatik, ga seguraski ganak, seguraski kenduta, beregatik ga ganak, eta gure amonan alaba, gure amare gaztetan zenbat kanta kantatua den, zenbat kontu kantatua, zenbat antzerki ina baserrian. Lehenbusu guzillak hau zabalik utzi arte, gitarra batekin, bi soka zituna, beste iketzelako. Eta behaiek transmititu digute guri guzilla hau, eta etzagun utzi gure aurrekuk eman diguten ondare zoragarria, ze ikaragarria da, eta eman diezaiegun gure ondoren gurire. Gure amonak bukaera arteia, bizilan bukaera arteia, umoria mantendu zuen, kontaketak mantendu zituen, kantak mantendu zituen, berso zarrak mantendu zituen, oso goxo eta xamur kontatzen zituen, kantatzen zituen, eta azkeneko ez, hitzi gabe gelditu zelako pena handiz, bino bere buruai kantatzen zion, amona xarra pirulin nire pestak egin din, hortzak ere joan zaizkin deabru zar bat irudin. Eta guri kantatzen zigun, guk jaso dugu ondari hoi, gure ondoren guri erakutsiko diegu noski, baldin badia, edo bestela eo zeinei. Eta amona xarra pirulin, eta amona xarraren fantasia, gure amona eta gure aman, omenez, ama ikusten ibaza, muxo handi bat, eskerrik asko. Amona xarra pirulin eta amona xarraren fantasia. Amona xarra pirulin, ire pestak egin din, hortzak ere joan zaizkin, diabru zarra dirudin. Amona xarraren fantasia, putza diola xia-xia, hartzen badina tilekia, erreko dina tipurdia. Amona xarra pirulin, ire pestak egin din, hortzak ere joan zaizkin, deabru zar bat irudin. Amona xarraren fantasia, putza diola xia-xia, hartzen badina tilekia, erreko dina tipurdia. Na hortxe, gure amona eta ama ipatu gabenen ikun utzi nahi, eta plazara atea ez din emakume guzi horiek. Eta aurrea segituko dute, gaurko abesti pare bat, jazaire ongo zazte, eta gaurko abesti pare bat ekarri nahi nitun. Gaur egun neska gazte asko, emakume asko, amona asko, bueno, jende asko dolako plazetan, zoragarria delako, daitenak gozatzia, ikustia, aitzia, eta plazetan bakarrik ez, kalin, kulturgintzan, denin, esan nahi dute, emakume asko indartsuak, zoragarriak daude, denak, lehenbizikotik hasita azkeneko nio, eta Nikolat Salvador aukeratu dut, ikaragarri gustatzen haulako, eta korapilatzen abestia bereziki matie dutelako, hitz gutxitan eta hiru akordekin
transmititzen dulako ikaragarria. Eta ia gitarra ongi jotzuten, ze kostan hau pixka eta hau ikastia, ino, bueno, korapilatzen, ia ongi atatzen den. Begitxoiekin beiratzen zenidan, sanez bezala etzaitez joan, tan izure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usaina migandik badoan, eskuak poltsiko etan eta, zure zaporea. Begitxoiekin beiratzen zenidan, sanez bezala etzaitez joan, tan izure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko etan eta, zure zaporea. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Hortxe, Olatz Salvadorren korapilatzen abestia, mundiala, faiotxo batzuk gitarran badozte, baina, bueno, pixkanak hauetuko dugu, noski baietz, eta azkeneko abestia. Eta nire bizitzako emakumik, ezin itun kontzertu ontara ekarri, anari, aipatu gabe, netatan ari da nire ingura egoduna, egitan bian ozen ingora ekartzen hau, goian ozen ingoian eusten hau, letrak iruditzen azki zoragarriak dila, kantatzen duen sentimentu hori zoragarria, Euskal Txabela Bargas, deituko nioke. Konparaziok, ez dira, txarrak, minio, netzako, ba, pixkat, ala da, ez, badu antza, sentido batin. Eta Orfidentalak abestia aukeratu dut, iruditzen aulako, ba, aski emozionantia dela, gitarra pixkat afinatuko dut, bitartian segituko dut, bazuekin izketan,
Hoxe ba, Orfidentalak. Abestiak enbukatuko dutela kontzertua, eskerrik asko. Beste aldean lehen zuzeneku neuntzazten nahi eta oain hau ikusiko zuten guzio irire bai. Zoragarria izan du da, erki disfrutatu dut, espero dut zueke alain izana, aspertu denai ba, barkatu eta ongi pasadu nahi ba, posten azela. Eta Orfidentalak esan bezala, Anarina. Aurkitzen baldin badut, non dakaten. Vale, venga, Orfidentalak. Desertu tal baita lek, oi
Hortxe Anarin Orfidentalak prestatu duten kontzertua hauxe izan da. Eskerrik asko, esan bezala, lehen zuzenekoan entzazten nahi, egon etzazten nahi, aspertu zazten nahi, gustatu zaituzten nahi, den denai, animo, guztiai, egoera hontan, bereziki nire, ez, rekuerdua, nire oroitzapen intzaudete, momentu txarrak pasatzen aizaztenak, baita lehen ez dut aipatu minio noain nola bigarren aukerak betire, ez, maten haun, alako argitasun bat buruan, gaur preso politikun nazioarteko eguna da, hemendikan euskal preso politiko guztiai besarka destu bat, abeien familie senide lagun guztiai. Eta bilurrian eta oihartzun aurreai eskerrik asko. Animo, kalin ikusiko galaister, emango txugu, nahi txugun besarkada musu eta guztiak eta bitartian, ba, hemendikan bialiko zaituztet, haundi bat denantzako, eta kortu emakume, jalgi adi plazara, musu haundi bat denai, eta ondo izan. Eskerrik asko, aio.